Kaixo kazetaguneako lagunak, ongi etorri bideo berri batera. Zenbatetan ahaztu dugu pasaitza eta pasaitza ahaztu dut botoian sakatu behar izan dugu? Segurtasun informatikoa dela medio, zeure informazio pertsonal guztia zaintzeko ardura hartu behar duzu. Gaur egun, pasaitz segurua letra larriak, xeheak, zenbakiak eta karaktere bereziak dituena da. Letra edo zenbaki gehigarri bakoitzak segurtasuna handituko du. Gainera, ez da komeni informazio pertsonalik erabiltzea, ez da teklatu, patroirik edo segidako zenbakirik ere. Erraz, asmatu alba dira. Jakina, ziurtatu geroago pasaitz segurua ez duzula ahaztuko edo idatzi oso leku seguru batean. Bereziki kontu zibili behar duzu zure pasaitzen kudeaketarekin, hauek zure informazio pertsonal guztietarako atera baitira. Zure pasaitzak esku okerretan erortzen badira, arazo asko izan ditzakezu. Hori dela eta pasaitz lapurretak zeintzuk diren ikusiko dugu. Keylogger, gailu mugikor edo ordenagailu batean instala daitekeen malware edo virus bat da. Sisteman sartutakoan, pantailetan edo botoietan egiten diren tekla agirtalpen guztiak biltzen ditu. Horrela, sartzen duzu guztia grabatzen dute. Spyware, pantaila grabatzeko gai den beste malware mota bat da. Horrela, pantailan agertzen den guztia biltzen du. Barne, logikoki, zure mugikorreko teklatua sakatzen dituzun teklak erakusten dituena. Plataformetan pasaitzen lapurketa. Batzuetan, erabiltzen dituzun plataformetan segurtasun akatsak daude. Erasotzaileek pasaitz eta erabiltzaile izen horietara sartzeko erabil ditzaketenak. Nola nahi ere, plataformek akatsa berehala konpontzen ohiu dute eta berehala pasaitza lehenbailen aldatzeko abisatzen dituzte. Eta zure informazioaren lapurketa ekiditeko. Zeintzuk dira lapurreta saihesteko praktika onak? Aldatu zure pasaitzak aldizka. Pasaitzen bat zureka ez den dispositibo batean gorde bada, ezingo da erabili hau aldatu ondoren. Berrikusi gure gailuan gorde ditugun pasaitzak. Horietan, gogoratu pasaitza markatzen dugunean, automatikoki gordetzen dira. Eta gure pasaitzetako bat arriskuan jarri den egiaztatuko dugu. Maiz eguneratu aplikazioak. Garrantzitsua da, sistema eragilea eta erabiltzen dugun edozein programa eguneratzea. Eguneraketek segurtasun hobekuntzak izan ohi dituzte. Beraz, zure sistema eragilea eta aplikazioak eguneratuta edukiz gero, zure gailuko segurtasuna areagotuko duzu. Erabili pasaitz kudeatzailea. Kontu, aplikazio eta zerbitzu bakoitzerako pasaitz desberdinak erabiltzea kaosa izan daiteke. Memoria, izan ezean, ia ezinezkoa da pasaitz guztiak gogoratzea. Pasaitzak modu seguruan gordetzeko erabili pasaitzen kudeatzaile edo administratzaile bat. Aplikazio horiek gure egiaztagiri guztiak datu base zifratu batean gordetzen laguntzen digute. Horrela, gure kontu guztiak tresna beretik kudeatu ditzakegu. Hauek dira horietako batzuk: Keeper, LastPass, OnePassword, Dashlane, edozein gailutan deskargatu ditzakezunak. Aholku hauek egunero erabiltzen badituzu zure pasaitzak seguru daudela ziurtatuko duzu, zure informazio pertsonal guztia babesteko. Bideoa lagungarria izatea espero dugu. Hurrengora arte!